Lehen aldiz kuadrilla gehienek Antzartek aukeratu zuten. Giro aparta bajada egunian. 70 ekintza San Antolinetan. San Antolinak amaitzeko kirol eta musikaz betetako egunak izango ditugu. Astebururako orokorrean udako giroa eta arratsaldez ekaitz arriskua. Urtero bezala, irailaren 5ean antzar jokoa ospatu zen. Kuadrilen 162ak Antzartek antzar mekanikoa aukeratu zuen lehenengo aldiz, antzar naturalaren autua gaindituz. Aurten 90 botinek parte hartu dute inoizko gehien. Horietatik 70 lekitarrak edo eskualdekoak eta 20 kanpotarrak izan ziren. Nabarmena izaten ari da ere, emakume harrapatzaileen kopuruak azken urteetan duen goranzko joera. Aurten 24 izan dira antzarra harrapatzera joan diren neskak. Antzar jokoaren jasoerei dagokionez, altzada gehien eta antzarburua eraman zuena Erresaka kuadrillako Pello Alfonso Muñoz Guren izan zen. Antzar naturalari burua kendu zion 3. jasoeran. Beraz, beretzat txapela eta 300 euroko saria. Horretaz gain, drogosuak kuadrillako Álvaro Galletebeitia izan zen harrapatzaile guztietatik jasoera gehien egin zituena. Guztira 10 altzada eginda. Berarentzat 300 euroko saria. Dotoretasunaren saria aldiz, 53. potinak eraman zuen, Potosorri kuadrillak alegia. Ibilbidea 34 segundotan egin zuen eta 14 puntu eskuratu zituen. Gogoratu, sari banaketa bihar irailaren 7an 8:30 izango da plazako eszenatokian. Zorionak irabazleei. Irailaren 1ean goizetik Buruhandiak eta Donterentzio eta Doña Tomasa ibili ziren kalerikale, itxaropena txistularien musikarekin jai giroa berotuz. Arratsaldean berriz, legeitio mota guztietako mozorroz jantzi zen. 33. kuadrilen bajadan giro aparta eta jantzi oso originalak ikusteko aukera izan genuen. Ezin falta noski musika. Beste batzuen artean, Lekito musika banda eta Aikita makurra txaranga izan ziren bajada animatzearen arduradunak. Papa pitufo moura, usen da kolori aurtengo ba. Kolori mongotza, eskanean, guri hori sentokaten zako musikari moura, kolori motia esasari eta ez. Hildo beretik, nagusien artean, indianoak eta umeetan hinduak izan ziren mozorro onenen irabazleak. Sari berezia euskal flamenkoek eraman zuten eta kito saria Moulin Rougeek. Eta kuadrilen bajada ostean, denak plazara. Txupinazoa botatzearen arduradunak Deieteko lanbidean ibilitakoak izan ziren. Giro zoragarria beraz Lekiton, San Antolinak modu ezin hobean hasteko. Jakina da San Antolin jaietan, gustu zein adin ezberdinetako ekintzak aurkitu ditzakegula. Aurten ere horrela izaten ari da, eta guztira 70 jarduera izango ditugu jaietan zehar. Lekito jai giroz jantzeko, udalak eta jai batzordeak ekitaldi mordoa antolatu dituzte, horien artean su artifizialak. Noski, ezin falta Lekiton hain berezia den suzko zezena. Aurten guztira festetako 6 egunetan izango dugu kalean.
Eta ume zein nagusiak zezenaren aurretik ziztu bizian korrikan jarri ditu, eta oraindik jarriko ditu. Gastronomiak ere badu bere tokia jaietan. Izan ere paella txapelketak bere 24. edizioa ospatu du aurten. Irabazleek sorpresa ederra eraman zuten. Zer dinozu? 15 urte bitarteko neska kuadrilak irabazi zuen. Aurkezten ziren lehenengo aldia eta txapela eta saria eraman zuten. San Antolinak musika eta kontzertuz betetako jaiak dira. Eta noski, herritarrek ere abestu eta dantzatzeko aukera berezia izan dute. Lei baka. Aurten 28. edizioa ospatu dute eta plazara hurbildu zirenek dantza eta barre egiteko aukera paregabea izan zuten bertan. Nagusietan irabazlea Madonna eta Kalakanen Sagarra jo kantua antzestu zuen taldea izan zen. Eta umeetan piruletak izan ziren garaipena lortu zutenak Gris pelikularen abestiekin. Eskupilotak ere badu aparteko tokia jaietan, akarregi torneoarekin. Antzarregunian ospatutako finalandian Artola eta Larunbek lortu zuten garaipena, Elezkano bigarrena eta Rezustaren aurka. Santi Brouard pilotalekua bete-beteta egon zen pilotari ospetsu hauen partidua ikusteko. 22-18 markagailuan eta garaipena bikote urdinarentzako. Gaurko egunaz gain, barikuan eta zapatuan hainbat ekintza izango ditugu San Antolinei agur esan aurretik. Besteak beste, bihar Buruhandiak eta Donterentzio eta Doña Tomasa kale ibiliko dira jaietako haien azken agerraldian. Arratsaldean berriz, kirola izango da protagonista. Arratsaldeko 7etan pentatloia izango dugu, Amandarri triatloi taldearen eskutik. 2013an azken aldiz egin ostean aurten berreskuratu egingo da. Eta ondoren, gaueko 9etan, 25. altuera jauziko txapelketa egongo da plazan, tximista kirol taldeak antolatuta. Eta gauean, punta-puntako taldeak izango dira plazako holtzan. Sustraiaban, eskakeitan eta tremenda jauria. Bestalde zapatuan, egun osoan zehar, ume zein nagusientzako ekintzak egongo dira. Gainera itxaropena txistularien kontzertua, Sonidos de México, mariachiak, eta Fito Anfitipaldiz taldearen tributuak jarriko dute musika. Hori bai, egun honek berezitasunen bat badu, Anteronen ezkutatzea da. Eta ondoren, koiaduarekin aurtengo San Antolinei agur esango diegu. Espero dugu jaietan ondo pasatu izana. Los sueños son las semillas de la acción, no lo olvidéis nunca. Un océano entre nosotros. Una carrera en solitario alrededor del mundo. 1978an, Donald Crowhurst, Colin Firth, belazaleak, Sunday Times Golden Globe Race lehiaketan hartu zuen parte, belaontziz munduari bira ematen azkarrena izateko itxaropenarekin. Lehiatzeko, bakarrik eta eskalari gabe nabigatu beharra zegoen, eta zalantzak izan arren, itxasontzi bukatu gabearekin, Tekmoz Electron abiatu zen, emaztea, seme alabak, etxea eta negozioa lehorrean utzita. La vida hay que vivirla. Así que la gran pregunta es, ¿qué puedes hacer para darle sentido a todo? Eguraldia, Kitxo elkarteak babestuta. Gaur giro guztia izan dugu. Zerua hodeitsu agertu da eta zaparradak bota ditu, batez ere goizean. Eguerditik aurrera euria eten eta zerua estalita mantendu da. Barikuan zerua tarteka hodeitsu agertuko da. Zenbait momentutan argiune politak izango ditugu, baina beste batzuetan zerua estali eta euria egingo du, batez ere egunaren lehen zatian. Arratsaldetik aurrera euria gutxitu egingo da,
ostarteak zabalagoak izango dira. Astebururako temperatura nabarmen igoko da, eta balio beroenak 30 gradu zentigradura hurbilduko dira. Bai Zapatuan eta bai Domekan kontuz izan beharko dugu egunaren bukaeran, ekaitzak bueltan izango baitira, eta ez dugu baztertzen zenbait tokitan mardul botatzea. Hurrengo asterako udako giroa itzuliko da 30 gradu zentigradu inguruko temperaturekin.